BEF jaialdiaren barnean, Beasain Kirol Elkartearen futbol talde guztiak aurkeztu zituzten. Bertan, aurpegi berriak ikusteaz gain, klubak aurtengo denboraldirako dituen helburuak azaldu zituzten. Helburuak kategori bakoitzek bere helburu izaten ditu, aldetik heziketa, sozial aldeare bauke eta adinekin aurrea zoatzenen konpetizioa eta gero helburu beti mantentzea kategorik eta kategorietu nahi iotzeare bai, albaldin badabintzat. Erronka nagusienak, juvenil Liga Nazionalen behintzat mantentzea o pixka gora xeoteko, lasai hiltzea, juvenil honorre mantentzea, hirugarren dibiziokin ere beti ilusioa eta playoffetan sartzeko, eta beste ekipo guztietan azken feinen da pixkat, heziketa bat eta perfekzionismo bat pixkat talde horietara iristeko alden hoben. Urten 11 talde izango ditugu eta gero beti bezala futbol eskola izango dira Benjaminek eta Alebinek 150 hor ingurun mutilek futbol eskolan. Filosofia antzekoa da, aldatu die, entrenatzaile batzuk aldatu die, baten batzuk jarraitu ez dutelako, eta batzuk beste aukera bat ikusi nahi getulako beste tekniko batzukin, pixkat beti goruntz behi da, ezta? Hobetzeko beti izaten da gauzako hobetzeko. Aurtengo urtea alde batetik nahiko larri izan da, bai, abuztun entrenatzaile berri izan zen, aldaketa generazional bat izan zen, orduan fitxaketa aldetik lan asko uki gendun, eta behintzat hoi sendotzen baldin badau beste urtetako, behintzat hainbeste movimentu ez da izango, eta behintzat kontrolatu gok izango dira.